Euskalariak taldearen oinordekoak dira, eta harro daude euren sustraiekin. Baina Vendetta proiektu berria dela erakutsi nahi digute gaur Bilboko aste nagusian egingo duten kontzertuan. Alerta! Alerta! Hau bai! Kaixo! Txiko! Haupa, Vendetta gara, iritsi gaia. Bilbora, Nafarrotik gatoz, eta bueno, ja, kontzertu ordu bat erdiak aldera den arren, ja, prest gaude hemen, soinu forga egiteko, arratsaldeko 5 erditan. Hau da Ruben, trompetista, eta hotxa, Luisillo bajista eta hotxa, Javiero bajista eta hotxa, Lur gurekin karreteran ibiltzen den mutikoa dena laguntzen, road managerra. Hau da ofizinan lanen ibiltzen den Jaime, JFO ibiltzen dena hor ofizinatik lanean, da Peio abeslaria eta trombonista. Tema kuriosoa da, ez? Presentatzerakoan denok abeslaria garela esaten dugu, eta hala da, bai, ez? Ia denok. Bakoitzak instrumentu bat, bateriak ere, kontzertuko une batean ere abesten du, eta bueno, hori, azken finean, Vendettaren utxune bat izango zelakoan, punto fuerte moduko bat egitea lortu dugu, eta hortaz ere nahiko horro gaude, esan leike. Ega, lare ba! Bueno, hau ja nahiko mekanizatua dugun mugimendu bada, azken finean bakoitza bere paperak ere hartzen ditu, ja Pure Infiernako birako 40 garren kontzertua inguru dugu hau. Alfombra da, gehien bat, ordu txikitan galetzailean egako, hau boladora da. Orduan, iotzeea gainean denak eta jutera normalien etxeaino alfombran. Ja furgoneta alde bat eutzi, alkoholemiak eta ekitzeko da... Normalean karreteran pasatzen ditugu sekulako ordu pila baina gogorra, bueno, egun asko segidan dianean, bai. Alare, esatean bezala, sarnakon gusto notika, furgoneta barrun oso ondo pasatzen dugu, bai, Eta alfombrarena da, bateria azpian jartzeko, sin más desirristatzeko. Baina alkoholemian bai, batzutan eman funtzionatzen du, Ni Lur naiz, Vendettako road managerra eta bakabainerra. Azkenean nire lana pixko bat denetik egitea da. Montatu, desmontatu, gidatu, ordutegiak lotu eta hori dena pixko bat. Ea geldi hasten garen montatzen. Gero arte, egurra. La hostia dia euk, Holako zaliak estetika ere imitatzen hasi digala eta... Solemos venir a ver a Vendetta porque bueno, lo pasamos bastante bien y nos suelen preguntar el tema de la ropa y tal. La verdad es que bueno, es algo diferente y nos confunden con ellos y nos dan tragos gratis, con lo cual pues no está mal la cosa. Aprovechamos un poquito. Bueno, guretzat egia esan berezi xamarra da, Badira ia 3-4 kuadrilla nahiko kontzertutan agertzen direnak estetika berarekin da ezagit hau seinale ona dela, bistan da, En Navarra es donde quizás donde más gente mejor acogida estamos teniendo y eso, hoy esperamos un gran concierto, que venga mucha gente. Sí, bueno, Aste Nagusia de Bilbo también es especial. Montatzea guazo, vamos a hacer como que ayudamos, bueno, así un poco. Venga, hala. Bueno. Zein da zure helburua. Beste minututxo bat dugu deskantzatzeko eta egiten duguna normalean da, bueno, taldearen mugikorretik Facebooken publikatzen dugu dekoaren argazki bat, kulturgune parean dugun, estenatoki parean dugun txosna honen argazkitxo bat jarriko dugu. Eta, bueno, zaleek ere ikusi dezaten, urrun dauden zaleek eta Euskal Herrian gaur ez daudenak eta kontzertura ezin direnak etorri ikus dezaten nun gauden eta, bueno, geure berri izan dezaten gustoko dute eta ohitura bat bezala hartu dugu ja eta... Gaur egun interneten ez baldin bat zaude etzea asistitzen, orduan kontzertu dituguna Peiok esan duen bezala, argazkitxo bat atera, proban tartekoa, afarikoa, aurreko guren ondartzan bainatzen ibilizian batzuk eta hori deatea ginen da. Gure parte sensazionalista ere... Hoi da. Egia esan, bai, zenderi guztan zaio eta, bueno, guretzat kriston tresna da internet egia esan. Raúl Dekka dagoia, gure teknikaria, eta ikusten dut, lehenengoa naiz beti probatzen, nire naiz tarte libre gutxina eukitzen duna,
Lehenengo naiz probatzen, azkeneko gari zateatzen. Nitarte gehiena duna. Vale, beka, gerarte. Bueno, soinu froga bian daia eta bueno, hemen tromboia pixka berotzen harrapatu nautzuet. Bendeta taldean, Bendeta taldea sortu genuenetik, ontarako bizi naiz. Eta bueno, egingo jau, gaur Bilbon zer moduz eta gora noaia, deika idea eta hau pai. Herriberako zaretan, Nafarroan. Behin soinu proba amaituta, elkarrizketak egiten topatu ditugu Bendetako kideak. Kazetarien galderei ere jai giroan erantzuten diete. Elkarren artean giro ona duten seinale. Botetxo bat hartuko dugu bain terrazatxo hortan. Freskarri batuko. Alpen ugari zordizkigu zutan. Bueno, pues esto empezó cuando se acabó Escalaria, hicimos el parón y tal, pues decir, venga, vamos a retomar esta historia y vamos a coger gente. Proposatu ziatenen, geunden, zeizat mozian, goizeko 6ak Sevillako diskota daten. Ez dakin oso ondo sinistu ez, sinistu. Zer guende eskalariak geunden, jantziaten da, gustatu izateten plana eta ongi hartu nuen egia esan. Nio, perfectamente horitzen naiz, ilusio handiz hartu nuen gainera. Egun hartan bertan hizkuntza eskolako azterketa nuen eta bai suspenditu ere, ingelerazkoaz, bueno, oso sekundario, bigarren plano batean geratu zen egun hartan. Beti izan du eskak Euskal Herrian harrera ona eta badirudi azken aldi honetan Gehiago haindik. nik uste du gehiago, inoiz baino gehiago. Kontzertu kantitateagatik behintzat, eska estilotik hurbilago dauden talde, kontzertu gehiago dute geure kasuan bezala. Astakeri bada geurea, baina... Todo el mundo sabe o ha escuchado Bendeta, o quién es Bendeta, o... Bendeta ez da mendekua, azken finean da nolabaiteko barruan dugun rabiaren nolabaiteko kanalizazio positibo moduko bat. El nombre ese de Vendetta, rollo italiano, ese concepto igual de familia, de grupo, de todo uno, ¿no? De que está contigo, te está con todos, es un poco, ¿no? Sí, es la mafia. La mafia tiene eso, están todos con todos, ¿no? Pues es un poco, nosotros somos eso, estamos todos con todos, a muerte, ¿no? Hontaz bizitzea lan bada guretzat eta bueno, bidean gaude, helburuetako bat noski, hortarako egiten dugu lana horren beste lan, ez? Konposaketa ordu asko, ensaio ordu asko, bilerak, prestakuntzak, azken finean merezita ere horra heltzea, nik uste helburuetako bat da. Nik uste duko honela. Bai, eta bueno, bidean gaude, bai batzuk iritsi ere. Para vivir, pues no da. Se intenta. Para sobrevivir, bueno, pienso que el truco está en bajar tus necesidades y realmente decidir en tu vida qué quieres ser. Aquí en Euskal Herria, Begitara Begira, ¿no? Es la que bueno, la está pegando, se nota mucho, ¿no? La gente, ¿no? Begitara Begira besti hortan une batez jendeari abesten utzita horren beste jendek oiuka zuk zeuk duela bi urte idatzitako abesti bat oiukatzean iretzat, ez dakit, hiltzera noanean zerbait, horroitukotan zerbait izango da eta oso berezia da, bai niretzat eta bai denentzat nik uste, hori egia esan... Contar los nietos. Contar a los nietos. Bai, hala da, egia esan, ikaragarria. Hemen gaude ja eta geure atzuendo modukoa jartzen japitxat, korbatak eta holako kuantio bezalako aksesorio modukoak ez, bakoitzari berezitasun bat emateko. Tuning.
orokorrean gaur estetika nolabait da Jamaikan sortutako mugimendu batekin bat dator, ez? Root boy mugimenduarekin gangster itxura hau hortik dator, berez, ez? Ska musikarekin erlazionaturik. Lehenengo eta bigarren biran, lehenengo diskoarekin korbata txuriaren generaman, eta, bueno, orain nolabait bigarren disko hau gorria denez goitik bera, aldaketa moduan hau korbatak ere gorri eramatea erabaki dugu. Bueno, plazer bat izan da, prest gaude igotzeko, eta egurra ematera, jendiek, plazer bat, ongi segi. Aliarla, vamos! ¡Vamos, Bilbo! ¡La Vendetta! Como sube hermano, como sube la velocidad, como sube el precio del petróleo, como sube el recibo del gas, sube hasta el infinito, ya no hay vuelta atrás. Como sube hermano, como sube la necesidad, como sube la birra al tabaco, como sube hasta lo ilegal. Zuzeneko talde bat direla aldarrikatzen dute Vendetako kideek. Hala dela erakutsi dute Bilbon ere. Indar betean utziko ditugu taula gainean zalez inguratuta.